Hanpok gaur egon hiru negozio unitate dauzkeaz. Bata fundizioa eta komponente semielaboratun fabrikazioan oinarritutakoa, bigarrena balbulagintza industrialan oinarrituta eta hirugarren bat zerbitzu tekniko asoziatu bat balbulagintzako unitatei. Bere astapen eta junda, ez hori gaur egon da, bere astapen eta junda Hanpok sortzen da 1974 urten, eta pixka sortzen da ba, momentuko egoera sozioekonomiko politiko bati erantzun bat ematen, ez? 29 bat pertsona gazte biltzen die eta nolabait ba, sortzen dute hasieratik kooperatiba fundizion oinarrituta. Orduan Hanpok sorrera fundizion oinarritzen da. Handi urte batzuta, 71. Urtean edo erabakitzen dute bazioela beste kooperatiba bat, egoera ez oso honen, mekanizatuko tailer bat zan, integrazio maila on bat izan zezakena fundizioko negozio horrekin, eta erabakitzen dute bik bat eitea. Dala gaur egun balbulagintzako unitatea izango den hori, ez? Bere hasiera hori izan mekanizatuko tailer bat. Eta espezializatzen gara beti proiektutan oinarritutako produktuk fabrikatzen edo ekoizten. Piskanaka sartzen gara baita ere sektore energetikoan barruan, ez zotatik bakarrik sektoreko zatitxo baten bakarrik, eta gorakadan, sektore energetiko gorakada eta berakada eskupitzen ditulako, baita sartzen gara findegitan, petrokimikan, eta piskanaka bazkeneko urtetan sartu gara gehiago itxas plataformatako balbulatan, edo itxasazpitan dijo zen balbulatan, beti piskat produktu batek jasan deizken egoera arrotzoiek bilatzen, nolabait teknologia ezberdintasun bat bilatu nahi. Gaur egun, Idiazabalen 450 bat pertsonak lan egiten dugu, banaketa gutxi gora bera erdi eta erdie izango litzeke, erdie fundizioa eta mekanizatuko unitateen, eta beste erdie balbulagintza eta zerbitzu teknikoan banatuta. Hanpok bizi dela egoera privilegiatu baten, ez? Hemen Goierri barrun euskeraz bizitzen gea, gure hizkuntza da, eta lanen ebaita euskera erabiltzen da. Egia da, azkenen gizarte euskaldun bat daukazu momentun, ez? Industriara pasatzen geanen, gure egunerokotasun hori ere bai, parte baten gizarten islada da eta euskera da gehien erabiltzen dena, ez? Edukiko ditugu 20 pertsona edo gutxi gora bera ez dakiela euskeraz edo guztiz hitz egiten, edo akaso igual ulertzen dutela baina ez dela animatzen, baina ez gehiago, gainontzeko denak euskeraz bizi gea gure egunerokotasunen baita ere industrian bai. Gaur egon, nik uste dut gure merkatuko presentzia nahiko zabala dela. Gure merkatu fuertenak, batez ere Estatu Batuak, Asia Pazifiko zatie, pixkate Europako iparraldea, Kanadako zatie, pixkate oidea gure zonak. Egia da, gu beti esaten dut bi bezero mota bezala ditugula. Bezero bat da, ez? Baina proiektua normalen ingenieritza bat egiten du, orduan ingenieritza horrek proiektu itxi bat lortzen du lizitazio baten, eta proiektu hori egin arte eta konstruitu arte berekin lana egiten du. Baina gero, produktu hori ez dijo ingenieritza horta, produktu hori dijo planta batean, eta planta horren ustiapena bezero finalak egiten du, edo erabiltzen du. Gure bezero final mota zeintzu die, sektore energetikoko enpresa handia hauek, ExxonMobil, Chevron, BP, Total, General Electric, jende guzti hau, ez? Eta berriz, ingenieritza, normalen, badie bitartekari batzuk, ez? Pixkat proiektue gauzatzen den arte. Orduan, bik behar ezberdinek eukidezke, horregatik ebaita gure zerbitzu teknikoko unitate horren beharra, ez? Piskat enfokatzeko geixo bezero final eta ere bai, zatik beste behar batzu dauzkia. Bezerokiko harreman gehienak
dena inglesez da. Bueno, badaude pertsona batzuk, ba frantsesa edo alemana erabiltzen dutenak, baina guk orokorren denakin inglesez kudeatzen deu. Bai proiektue, bai askotan dokumentazio guztik, bilerak, bueno, denetik egiten dugu gehiena dena inglesez egiten da. Igual da izan bezero japoniarra edo txinoa edo bueno, denak inglesez bai. Ni bintzat ekimena ikusten dizkioten aspektu positibok, igual orain arte, ba, igual, nik igual bizitzeko aukera auki ez detena, ez? Alde batetik ikusten detena da, bueno, ba, alderdi publiko eta pribatuen arteko joda, erlazio hori sendotzeko bide bat, ba, harreman horiek uztartzeko eta bueno, ba, azkenen harremanetatik ez, sortzen die baita askotan proiektu interesgarrik, eta beste alde batetik baita industrialki, ez? Nolabait da mai inguru batzuk daude eta mai inguru hoietan ba enpresa ezberdinek gaude eta bueno, ba gu gure egunerokotasunen ba azkenen ba gure fokoa beti gure bezeroa, gure hornitzailea, ez? Pixkat beti hor daukeu eta ba Indeus ekimenak ematen digu baita momentu bat eta plaza bat, ez? Nolabait beste organizazio batzukin itzen eta ba, euskeran ingurune baita hausnartu nola lan egiten duen ikasi baita bakoitzak dauzken ekimenetatik eta pixkat ba, ze gauza ondotat zaizkien, ze gauza bueno, ba, izan dizkien hobetzeko eta batez ere ba, bueno, lanketa bezala dauzkeun puntu hoietan ba, nik gustatzen dut ez balitz o ez bada holako ekimen batekin eta ba industria masa bat edo industria zati bat eta sektore publikoa lotu gabe norbeak bea bakarrik ezingo luke behar bada indar horiin edo behintzat zaila izango zen bertan jarrita dauzkeun hainbat helburu lortzea. Ekimen honen bitartez ba behar bada hainbat helburu posible ikusten dituzatik indarra indikezu baita elkarrekin eta hori ba oso positibo bezala ikusten dut. Nik usten dut ekosistema bat gehala denok, ez? Nik usten dut alde batetik landu beharra daukagula gizartea eta hori hezkuntzatik hasten da, ez? Guru txikitatik jasotzen deun bai etxen jasotzen deun hezkuntzatik eta baita ere ba ikastetxetan jasotzen deun hezkuntzatik, ez? Hori da horrek ja lehenengo azik jartzen hasten gea eta hor daude urte batzuk ba ereiteko, ez? Industriara salto egiten denen azkenen ba industria azkenen gizarten ispilua da. Industriak zein deike, ez? Bueno, nik usten dut bera bakarrik hainbat akzio edo hainbat erronka aurrea eman daizke, ba bueno, nolabait ba politika batzuk edukita, euskeran aldeko arau batzuk, bueno, nolabait komunikazio interno bat landu behar bada mailakatu beharko banuke, ez? Ba nolabait ustet importantea dela sozialki indartsu egotea euskera mailan. Nolabait esatearren soziedade bea, ez? Ba gure kasuan ba gure kooperatiba euskalduntzelan hori eitea, ba gelditu daiken bide hortan, baina baita ere sozialki indar hori eitea, ez? Pixkat behar hori badaula bultzatuz. Bueno, nik pentsatzen dutena da mezu ikuspuntutik, ez? Euskal nortasune eta izatea, izate horren funtsa dator euskal ohiturak, euskal kultura eta gure ama hizkuntzan ondorio bezala, ez? Arlo industrialea bilakatuta gure izatea, ez? Gure euskaldun izatek badu nolabaiteko ezberdintasun bat beste kultura batzukin eta euskaldunek gehalako beste, bueno, herrialde batzukin konparatuta gure, bueno, estatu honen barrune izan dare ezberdintzen gaitu, ez? Gure sakrifizioa, gure bueno, herri edo gizarte pertenentzio hori eta horrek momentu askotan, ba industriara ere bai balore bat dakarre. Eta balore hori lankidetza, sakrifizioa, nik uste dut hori bai dela euskaldunen edo baita ere badala euskaldunen
nortasun bat eta euskaldunen bueno, jatorrin zati bat. Guk jaso ditugu hainbat frutu gure aurrekoek dituzten hainbat ekintza, borroka, iniziatiba, ez? Ean zituzten sakrifizio askon islada da, ez? Eta guk ebai hori bultzatu behar da gure ondorengoi ebaita usteko, nola baiteko erentzi bat, ez? Eta erentzi horren barrun euskera beak edo hizkuntza beak, gure kultura, gure ohiturak badauke balore hori eta nik uste dut horrek enpresara balore bat ekartzen diola eta balore hori ez dela beti beste toki batzutan horren errez bilatzen. Tangiblea da, kuantifikatu daike, ba behar bada zaila da, baina errealitate bada. Nik bai uste dut hori nortasunen zati badala eta nortasun hori zaindu beharra daukeula.